patroia, nolabait, eta Renan, nazionalismo edo nazio frantzesar demokratiko subjetiboaren patroia. Eta, bueno, hau disparate bat da, arrazoi simple bategatik, beste gauza batzuen artean, bien artean 100 urte dagoelako. Ez dago konparatzerik, ideien historian, 100 urteko aldea daukaten bi autore. Eta, bueno, baina badaude hemen arrakasta eduki duten autore batzuk, hori provokatu dutenak, horien artean Finkielkraut, autore filosofo frantzesa, kaste hauek ez duzete igual entzun ere egin, baina arrakasta handia dauka orain ere, frantzes identitatearen autore bezala, eta vamos, telebista frantzesean, eta Finkielkraut, como suena, erazten da. Judio frantzes nazionalista, frantzes pijo horietako bat da, eta hain zuzen hemen ere bere liburuak itzuli izan dira, espainolera, eta arrakasta handiz goraipatu izan dira. Bueno, eta nik justu hori dana falsifikazio hutsa dela idazten dut. Bueno, Finkielkrauten kontra lehenago ere badaukat publikatuta gauza batzuk, oraingoan ez nahi sartu berarekin. Baina, gogoan eukitzekoa da baita ere.